Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri, aste berri bat estreinatzen dugu, gaur astelena, otsailak 11 eta zer izango dugu gaurkoan? Asteko bi elkarrizketa, bigarrena elkarrizketa baino gehiago kolaborazioa, Pablo Lasa etorriko bai da, badakizue mindfulness instruktorea eta mindfulnessen inguruan arituko da. Baita eskaintzen duen ikastaroan edo eskaintzen dituen ikastaroetan edo ikastaroak nola joaten ari diren kontatuko digu Pablok. Aurretik, uhartetik, kultura teknikaria den Oiane Uribe Etxebarria izango dugu otsaileko agenda edo programazioa aurkezteko. Izan ere, badakizue inauteri garaian gaudela eta horri buruz hitz egingo digu besteak beste. Eta horrekin ere bukatuko dugu saioa, Donibaneko inauteriak eskainiko dizuegu eta. Az gaitezen. Lehenengo efemeridea 20. mende hasierakoa da. Bruselasen polizia gogor oldartu zen eta emakumeen sufragioaren alde borrokan zeuden aktivisten aurka egin zuen. Bestalde, 2012. urtean Whitney Houston abeslari famatua hilik agertu zen Beverly Hills hotelean. Zer moduz, hauek dira otsailaren 11ko berriak. Erorien monumentuaren ingurunearekin zer egin erabakitzeko lehiaketan aurkeztutako 7 proposamenetik 6 eraikina osorik edo zati bat mantetzearen alde egin dute. Proposamenen artean interpretazio zentro bat edo museo bat sortzea, plaza irisgarriago bat ipintzea eta Lezkairuko loturak hobetzea daude besteak beste. Gaur goizean udal ordezkariek emakumeen etxea hartuko duen eraikina bisitatu dute, Pablo Sarasate kontserbatorioa aurkitzen zen gunea. 2018an partikularren etxebizitza hutsak alokatzeko programa publikoak gorakada izan zuen. Alokairu poltsa 656 etxebizitzara iritsi da 2017an eta 2015an baino 103 eta 181 gehiago. Nafarroako Doneiauke bidea sustatzeko helburuarekin erakunde publiko eta pribatuak batu egin dira. Ondarearen defentsaren plataformak Elizaren 1431 inmatrikulazio berri salatu ditu. Urdazubin gauzatu den bertsolari txapelketako bigarren final laurdenean, Urdazubin Julio Sotok puntu gehienak jaso ditu. Egunkarietako azalak, Diario de Navarran hau ipini dute. Lerroburu nagusian, etorkizun instituzioak Nafarroako osasungintzaren narriadurari buruz edo hondamendiari buruz ohartarazten du. Azaleko irudian, atzo otsailaren 10ean eskuinak Madrilen egindako manifestazioa ikusi daiteke. Izenburu hau jarri dute. Dozenaka mila pertsonek hauteskundeak eskatzen dituzte. Diario de Notiziaseri dagokionez, titular nagusian Nafar lehendakariaren esaldi bat ipini dute. Barkos, 2. Hauteskundeak irabaztera aterako gara. Izan ere, azaleko irudian geroa baik baluarten egindako ekitaldiaren momentu bat ageri da. Gara egunkariari dagokionez, lerroburu hau nabarmentzen da. Euskal preso batek auzitegi konstituzionala tortura preskribatzen duen erabakitzera edo ez erabakitzera bultzatzen du. Azaleko argazkian asteburuan jokatu den Atletik eta Errealaren kontrako partidua agertzen da futbola garaile anoetako derbian 2-2 izenburupean. Hedabide euskaldunetara pasako gara eta gaur berria egunkaririk ez dagoenez, zuzenean Euskal Herria Irratira joko dugu. Aurtengo lehen maniobra militarrak bardean aste honetan izenburua darama lehendabiziko berriak, eta alboan eskuinean beste 2 albiste.
Asteko goian Usue Barkos 2 puntu. Herritarren Nafarroa nahi dugula aldarrikatzen ari gara, eta ez Madrilen ordezkari direnen Nafarroa. Azpian amaitzeko, Iruñeko aldaketan sakontzeko deia egin du Joseba Asironek. Ea zenolako agenda dugun Iruña herrian. Otsailaren 24 arte Kondestable Jaurokiko lehendabiziko gelan Alfredo Sada elkarteko 30 artisten obrak ikusi ahalko dira hiri geometria deritzon erakusketa kolektiboan. Sarrera libre. Martxoaren 29 arte bestalde Ingurumen Hezkuntzako Museoan Iñaki Bergararen artzaina tradiziora lotutako bizitza izenburua duen erakusketaz disfrutatu ahalko da. Sarrera libre. Bihar arratsaldeko 6etan San Pedroko liburutegian, ipuin kontalaria gazteleraz. Doakoa izango da ekintza hau, baina gonbidapena aldez aurretik eskuratu beharko da. Horretarako arratsaldeko 5etatik aurrera, han bertan San Pedroko liburutegian hartu ahalko duzue. Bihar arratsaldeko 7etan Nafarroako liburutegian, hitzaldia gazteleraz. Los orígenes de la prensa y la radio Navarra. Prentsa eta irratiaren jatorria Nafarroan izenburua izango litzateke euskeraz eta doako sarrera dauka. Asteazkenean arratsaldeko 8etan Nafarroako antzerki eskolan eta irri zikloaren baitan euskarazko humorezko ziklo horren barne Oxido umore garratza izenburua daukan obra eskainiko da. Sarrerak 3 euro balio du. Zerua lainotxo egongo da goizan zaparrada txikiren bat bota dezakean hemenka ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, gauean ipar-ekialdera aldatuko da. Temperatura gutxi edo nahiko jaitsiko da, zenbait tokitan izotz txikia bota dezake. Astearte goizan lanbroa eta lainoa sortuko dira, zenbait tokitan lainoak eguerdira arte iraun dezake. Zerua laino gutxikin egongo da, goi laino batzukin egunean zehar. Eki osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura minima gutxi jaitsiko dira eta maximak gutxi igoko dira. Izotz txiki egingo du. Goazen Iruña herriko berriekin, Barañaineko albisteekin hasiko gara. Gaurtik aurrera, otsailaren 11tik aurrera, 2018ko araututako aparkatzen murriztuko eremurako txartelek ez dute baliotasunik izango. Bestalde, Barañainekin jarraituz, hiriak eskolaz kanpoko ekintza osagarriak burutzeko bekak edo diru laguntzak eskaintzen ditu. Eskakizunak aurkezteko epea eta laguntza hauek lortzeko 2019ko irailaren 30ean itxiko da aipatutako epe hori. Informazio guztia udalaren webgunean zintzilikatu da. Beraz, horra jo dezakete interesatuek. Albiste gehiago. Otsailaren 14an arratsaldeko 7etatik aurrera Barañaingo erabileran hitzetako udaletxeko gelan, gure memoria deritzon dokumentala ikusteko azkenengo aukera izango da. Otsailaren 7an lehendabiziko aldiz proiektatu egin zen eta bertan testigantza ezberdinen bitartez Barañaingo historia birpasatzen da. 60ko hamarkadara arte egiten da atzera eta nahiko interesgarria da Barañainen garapena ikusteko. Garai horretan herriak soilik egun biztanle zituelako. Interesatuek kasu honetan emanaldiaren egunean bertan udaletxean sarrerak dohainik eskuratu ahalko dituzte.
Baraineinekin bukatzeko, hiriak udalaren egoitza elektronikoa berritu egin du. Egoitza elektronikoa du 2011 urtetik eta orain itxuraz eta eduki ezberdinak estreinatu egin ditu. Barainain.eu helbidean bisitatu daiteke. Bertan hiritarrek eta enpresek informazioa eskuratu, tramitazio ezberdinak, tramitazio elektronikoak burutu eta bestelako baliabideak aurkitu ditzazkete. Arangurenekin jarraituko dugu. Martxoaren 26an Mutiloa kulturetxean hegaztien identifikazioari buruzko ikastaro teoriko-praktiko bati hasiera emango zaio. Udalaren webgunean informazio guztia kontsultatu daiteke eta ez da beharrezkoa Arangurenen erroldatuta egotea, nahiz eta horrek eragina izango duen prezioan. Apuntatzeko 848-012-012 telefonora deitu behar da. Horreko telefono zenbakia zen 948 barkatu. Antsoaingo albisteekin jarraituko dugu. Antsoaingo Udal Musika Eskolak lantegi bat prestatu du 0 eta 3 urte bitarteko umeentzat. Musikari txikiak izenburupean. Heldu batek lagundu beharko ditu noski. Martxoaren 15, 22 eta 29an gauzatuko da aipatutako lantegi hau, tailer hau, baita apirilaren 5ean ere. Izen emate epea irekita dagoeneko eta otsailaren 26an itxiko da. Informazio guztia zentroan bertan Udal Musika Eskolan, Eskuela Musika abildua ansoain.es posta elektronikora idatziz edota 948-682-609 zenbakira deituz eskuratu daiteke. Horretaz gain, Antsoaingo aurrekontu parte hartzaileen oinarriak argitaratu egin dira. Udalaren edo konsistorioaren webgunean zintzilikatu dira. Martxoan irekiko da proposamenak aurkezteko epea. Martxoaren 1etik 29ra, zehatz-mehatz. Udaletxearen bulegoan aurkeztu daitezke ideiak edo proposamen horiek fisikoki edo digitalki antsoain.eus webgunean. Antsoain alde batera utziko dugu bere iainen arreta jartzeko. Bertan bere iainen datozen hilabeteetako agenda kulturala finkatuta dago eta udalaren web orrian kontsultatu daiteke. Berrikuntza bat dago aurten. Beriaineko Mina izenburupean antolatu den flamenko ziklo bat. 3 emanaldi eskiniko dira honen barne eta kulturetxean taularatuko dira 3 hauek. Lehendabiziko adibidez, lehendabiziko hitzordua otsailaren 23an izango da. Amaitu dezagun Iruñeko berriak birpasatuz. Hauteskundeen urte honetan, 2019 honetan, maiatzaren 26an bozkatzeko jardunaldia hartuko bai dugu, legislaturaren ebaluaketa egiteko garaia da. Iruñeko udalari dagokionez, Joseba Asironen arabera proiektu eta argiz beteriko hiri batendako oinarriak finkatu egin dira. Iruña genero berdintasunaren aldeko borrokan abanguardian kokatu dela nabarmendu egin du. Ahaztu gabe, herri Sanferminen eta auzoko jaien berreskuraketarako egindako lanak eta lorpenak. Baita euskararen normalizazioan ere lortutakoa nabarmendu egin du. Hiri honen hizkuntza propioa denez gero administrazioan euskarazko zerbitzua bermatzea babestu eginda eta. Maiatzari begira EH Bildutik Asiron alkatea izateko hautagaia izango da. Berri gehiago Iruñeari dagokionez, Nafar hiriburuari dagokionez. Gaur otsailak 11 astelenarekin aparkatzeko eremu gorriaren ordutegi berria indarrean sartu da. Gaurtik aurrera beraz, goizeko 9etan hasiko da funtzionatzen. Bestalde, datorren astean Arantzadi ekoparkea proiektuaren prozesu parte hartzailea martxan edo abian jarriko da. 5 bilera osatuko dute prozesua Iruñeko Hezkuntzako Museoan gauzatuko direnak. 5 saio hauek asteartetik ostegunera burutuko dira arratsaldeko 6etan. Irekiak izango dira, parte hartzea espero delako edo hori bai da helburua eta parte hartzeko aldez aurretik izena eman beharko da erabaki.pamplona.es webgunean. Irekita baina azkenean tokia mugatua da. Bukatzeko 2019 honetarako haurreskolek 4 berritze lanpostu eta 50 egonkortze lanpostu izango lukeen lan eskaintza publikoa proposatu dute. 4 toki horiendako profilak hurrengoak dira. Alde batetik gizarte langile bat, bestetik psikologo bat, baita esku hartzaile delegatu bat ere eta zuzendaritzarako beste bat.
50 egonkortze lanpostuei dagokienez, guztiak hezitzaientzat izango lirateke. Zehazki 24 jardunaldi osotara eta 26 jardunaldi erdira. Goazen magazinaren edo saioaren bigarren zatiarekin. 2 elkarrizketa ditugu eta gero Donibane auzoko inauteriak. Goazen! Gaurkoan otsaileko agenda ezagutuko dugu Oiane Uribe Etxebarriaren eskutik, kultur teknikaria. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Orduan, programazioa nahiko zabala ez, hilabete honetan? Bai, nahiko zabala. Uarte nahiko herri mugitua da, eta agendan biltzen ditugu, zerbitzu ezberdinak antolatzen ditugu gauzak, baina baita ere herriko talde ezberdinak antolatzen dituzten gauzak. Eta hilabetero daukagu agenda betea. Hilabetero kaleratzen dugu agenda eta jarduera ezberdina ditugu. Goan lan, hor zabiltzate. Bai, lan politia daukagu. Eta gainera, otsailean inauteriak ez, espazio handia daukate. Hori da, bai, otsailean ospatzen dira, aurten ospatuko dira otsailaren 22, ostiral arratsaldean, eta otsailaren 23 larun batean. Eta bai, otsailean hartze dute, kasu honetan otsailean, urtearen arabera aldatzen aldira, baina garrantzi handia hartze dute, bai, gure agendan. Herriaren gainera hori zerbait propioa, ez? Bai, uarteko inauteria, 2001 eta 2002 urtean horre lanketa berezi bat egin zuten herriko talde ezberdinek, berdintasuna elkartea alde batetik Hortzondo eta beste hainbat persona eta talde, baina bi talde horiek oso garrantzi handiak zuten berreskurapenean. Eta saiatu zian pixka bat aintzinako jauteriak zeuden personaiak edo zaharrengandik jaso zituzten testigantzen personaia ezberdinak mantentzen, baina baita ere identitate berri bat eta irauteri propio bat indartzeko asmotan baita ere sartu zituzten personaia berri batzuk. Eta hortutik ospatzen dira? Bai, lehenago ere bai ospatuko zidan, baina hola pixka bat indartuak hortutik. Baina ez da ekintza bakarra otsailean? Ez da ekintza bakarra. Baditugu, daukagu erakusketa bat, oraintxe bertan kulturetxean, mailak emakume berriak, dela Txiapasen bortizkeria jasaten duten emakumeen sostengoa ematen dioten proiektu bat, eta erakusketa dago osatuta proiektu horren informazioa eta baita argazki buruz, eta pixka bat martxoaren 8 hurbiltzen ari denez, pixka bat data hauetan jarri dugu Andre Mari emakume taldearekin batera. Bestetik badaukagu igande honetan, gaurkotasuneko gai oso garrantzitsua larria eta gizartean bizitzen ari garena, errefuxiatuen egoera, pixka bat aditzera ematen duen antzerki bat daukagu. Alas Rotas izena du eta zehar errefuxiatuen alde lanean, estatu mailan lan egiten duen organismo bada, eta hortikan sortu zen lan talde baten bidez, Caminando para Crecer, osatu zuten antzerki lan bat, protagonistak beste herrialde batzutatik etorri diren personak diren. Eta zuzenean haiek parte hartu dute proiektu honen bitartez, antzerkiaren bitartez, pixka bat haien egoera ikustarazten. Kontzientzia sortzeko eta... Hori da. Noiz esan duzu? Hori izango da igande honetan, arratsaldeko 6:00 kulturetxean. Sarrerak eskuratu behar dira? Bai, sarrerak eskuratu behar dira, 4 € erdian daude sarrerak salgai, eta eskuratu daitezke uarteko web horrian, bikoitza uarte.es bitartez, edo takilan bertan, astelehenetik ostiralera, arratsaldeko 5:00 9:00 kulturetxean bertan. Momentuz, tradizioa, feminismoa, gai sozialak... Bai, saiatzen gara pixka bat, gizartearen bat egiten duten edo momentuan dauden jarduerak ere, kultur adierazpideen bitartez ere bai pixka bat mai gainean jartzen, kasu honetan, beste batzutan ez baina bai. Hilabete honetan horrela tokatu da. Bai,
Bai, azkenen isialdira begira, baina baita ere hori ezaztuz errealidadea. Hori da, hori da. Zerbitzu bat eskaintzen duzuela. Hori da, hori da. Gero aipatzeko beste egitasmo bat, urrian martxan jarri genuena, jarri genituen irakurle taldeak, ere martxan, liburutegiarekin elkarlanean, daukagu erderazkoa eta euskerazkoa. Animatu nahiko nukeak eta euskal jendeak ikusiko den, euskaraz dakien jendeak ikusiko den Xaloa telebistaren saio hau, euskarazko irakurle taldean, oraindik ere aukera dagoela parte hartzeko, erderazkoa beteta dago, baina euskerazkoan badago oraindik aukera, martxan dagoela, eta otsailaren 19an elkartuko dela berriro taldea, eta informazioa nahi duena, liburutegian bertan eskuratu dezakela, Ana Urrutia liburuzainari galdetuz. Orduan, ekimen berria da? Urrian hasi ginen, jarri genituen martxan 2 irakurle talde. Bai, azaroan izan zen Euskal Irakurle taldeen topaketa? Baita. Bai, ez esan behar nuen agian horrekin parte hartuko, sortu berria eta... Gidaria da Jon Atxega, eta Jon Atxegak ere mateitu beste irakurle talde bat, zuk ustutan oso aingoa baita ere, eta uharteko irakurle taldeak asortan berria, sortu berria da. Espero dugu jarraitu dezala, Momentuz ilusioarekin ez, eta... Bai, pozik gaude, azkenean beste, kasuntan literaturara hurbiltzeko beste eskaintza bat da, eta parte hartzen du jendea oso gustora goten da. Aitute liburu batzuk hautatzen dituzte, irakurtzen dute, eta gero elkartzen dira pixka bat liburuaren gain hitz egiteko, eta horrela. Orain dela gutxi sortutako taldea, baina erantzun positiboa... Bai, hori 7 pertsonarekin jarri da martxan, eta oraindik tokia badago, norbait animatzen bada. Hor dago. Bai, hori da. Eta orduan, informazio gehiagorako edo apuntatu nahi duenak nora jo dezake? Liburutegian bertan, uharteko liburutegian, kulturetxeko eraikuntza berean dago, eta han liburuzaina, Anak, emango dizkio argipen guziak. Eta otsailean gauza gehiago programazio? Bai, iauterietaz ez dugu komentatu, pixkat egitaragoa gustatuko litzaidak azaltzea. Esan dudan bezala, otsailaren 22an arratsaldean hasten dira iauteriak, aurretik ere badaude hainbat ekimen, pixka bat iauterien prestaketa hori egiteko, mozorroak prestatzeko tailerrak, iauterietan atzatzen den dantza ikasteko tailerrak, hortzondo dantza taldeak emanda, eta badaude hainbat jarduera, baina egun handiak izango dira 22 ostirala, eta hori pixka bat aurrei edo familiei dedikatutako eguna da, eta teatzen dira arratsaldean, 4:00 eskolatikan, juten dira eskola zarretako patiodera, aurrak, eta mozorratuta, eta kalejira batean, tipulon personaia nagusiarekin, eta geroan banatzen da txokolatea, eta badakate aurrendako familiarteko ikuskizun bat ikusteko aukera. Hori ostiralean, gero gau aldean, pixka bat urrengo egunera beroketa egiteko asmoz, egite dute txatxo pintxopotea. Abitu. Eta pixka bat, lehen gari batean txatxo personaiak zian, etxez-etxe eskean juten zirenak, arrautzak, txistorra eta horrelakoak, gero afaria egiteko. Orain eskearen formulazioa pixkat aldatu egin da, jendeak utzi ditzazke nahi dituen gauzak hainbat puntutan jarri dira, hainbat dendetan jarri den puntuetan, baina txatxo personai horiek, ostiral arratsaldean pixka girotzeko, posibliko dira herrian tabernaz taberna, alaitzen. Eta gero, larun batean, 23an egiten dena da babarrun jate bat, badaude txartelak eta salgai herriko puntu ezberdinetan, eta hori berdintasun elkarteak antolatzen du, eta gero arratsaldean egiten dena da kalejira handi bat, eta hori atatzea personaia direla tipulon, dela personaia nagusia, eta gero badaude txatxoak direla tipulon laguntzen dutenak, hori lastozko kapelak, zinta koloredunak, eta beste Nafarroako beste hainbat herritako pixkatitxura berdina hartzen duten hauek, hau dira tipulonen laguntzaileak, baina gero badago ere bai personaia bat dela gaiztoaren papera hartzen duena direla kemakuloak ere bai. Eta horiek egoten dira tipulon izorratu nahian, eta txatxoak tipulon defendatu nahian pixka.
Gero baita ere ateratzen dira minerbak, direla ura elementua irudikatzen duten personaiak, beltzez jantzitako emakumezkoak, eta horrela, orduan egiten da kale gira hori, eta bukatzen dute denak San Juan plazan, eta auzoaren inguruan, eta zortziko berezi bat, dantzatuz. Jai ederra. Bai, ederra. Eta ongi pasatzeko, badago denetarik, ez? Jateko, dantzatzeko. Bai, hori da. Bai, hori inauteriak, bai. Esan nahi duena da, pixkat, inauterien antolaketa elkarte batek aurrera ematen duela, eta udalarekin hitzarmen baten bitartez, udalak laguntzen duela, baina antolatzailea berez berdintasuna elkartea dela. Pixkat, denon artean elkar laguntzen dugu. Bai, hasieran esan duzu elkarteen garrantzia, ez? Bai. Taldeak asko mugitzen dira, eta bai, antolatzailea berez beraiek dira. Bai, baina hori kolaborazioan funtzionatzen duzue. Hori da. Orduan, nahiko mugitua bai, esan duzun moduan otsaila. Otsaila, bai, atope. Eta urtarrila, ebaluaketa bat nola hasi egin duzue urtea, ongi? Bai, urtea betik osatzen zaigu, pixka bat astea, gabonen ostean eta horrela, baina, ondo, poliki. Urtarria nahiko lasaia izaten da. Gero, otsaila jauteriekin, martxoan emakumearen inguruko gaiekin ere bai hor berdintasun zerbitzuarekin elkarlanean eta taldeekin ere hainbat gauza prestatzen ari gara. Eta, hilabete bakoitza badaka bere zitasuna, ez. Bai, pentsatzen dut hori, ez, ikusten duzuela ere urte hasieran pixka bat urte osoa orokorrean nola izango deniz eta batez ere zentratu orain otsailean, ez? Hori da, bai. Eta itxura ona. Bai, itxura ona, gauza pila bat ateratzen ari dira, eta bai, orain ari gara pixka hori komentatzen duzuna urtea bere osotasunean pixka bat planteatzen. Gero komentatzeko ere martxoaren nola aurrerapen gisa eukiko dugu martxoaren batean antzerki bat, sala de espera eta diferentziarena, eta antolatzen dugu martxoaren zerbitzu ezberdinak eta emakumeen inguruko taldeekin batera, emakumearen inguruko jarduera bezala, baina kasu honetan antzerkia, sala de espera, ostiralean, martxoaren batean, eta gero aipatzekoa martxoaren 2an baita ere eukiko dugula familiarteko antzerki bat Nafarroako arte eszenikoen zirkuituaren barruan antolatutakoa. Eta ekarriko dugu kasu honetan Euria obra Markeline konpainiarena, oso obra saritua izan da eta oso polita dena, eta aurrerapen bezala jendea pixka bat jakin dezan eta motorrak berotzeko. Hori da. Eta hainbeste ekitaldi, gero orain etxean daudenek nahi baldin badute kontsultatu, nora jo dezakete? Bale, pues hor badaukagu agenda hilabetero argitaratzen dugu, lehen komentatu da web horri horretan, uarte.es web horrian, edo baita ere badaukagu beste web horri bat uarten, dela uarte ezagutu, conoceuarteezagutu.info. Hor ere bai agenda digitalki ikusten ala, eta conoceuarteezagutu.info web horretan ere badago kalendario bat, evento ezberdinekin, ikusi daiteken segunetan zer dagoen. Eta hor aurkitu daiteke informazioa. Ederki, gainera hori ikusi dugu adin guztientzat eskaintza dagoela. Bai, saiatzen gara pixka bat gustu guztietarako eta jende guztiarendako kultur jarduerak antolatzen, bai. Bai. Orduan, anitza eta polita. Bai, animatzen dugu jendea, holako jarduerak poliketan parte hartzera. Mil esker oian egiten duzuen lanagatik eta etorri izanagatik. Bale, mil esker zuei, gure ahotsa emateagatik. Aurrengora arte. Bai, eskerrik asko. Gaurkoan, sarreran aurreratu dugun moduan, Mindfulness kolaborazioa dugu Pablo Lasa instruktorearekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Berdin. Zer moduz hasi egin zenuen urtea, ez dakit urtarrilean hemen izan zinen edo ez dut gogoratzen. Urtarrilean ez, irailean egin izango zen, kurso hasiera. Bai, eta ikasturtea ongi. Oso ondo? Bai, oso ondo. Ez da jende asko apuntatu, zakit, krisia dela eta edo nola gauden edo, ez da ere
baina taldea politak eta jende interesgarria lan politak egiten ari die, bai, gustora. Talde bat dena osatu zen eta gainezka eta oso lan politak egoten ari die. Jendea, bakizu hemen mindfulnessekin sufrimendu puikin bat dagoenean jendeak lan egiten du. Ez dugunean sufritzen dirudien ez geha buitzen. Eta sufrimendu pixka bat egin etorri zen eta, bueno, oso ondo, gustora. Ansietatea batez ere, ansietatearekin. Talde guztiak ezberdina dira, baina nontan ansietatearekin desente hurbildu dira, ez? Bai, behar bat dagoenean, ez azkenean? Beharra dagoenean, bai, beharra dagoenean. Baina, hala ere, beti diozu hau bizimoduan, horrela bizi behar den bizimodu bat dela azkenean mindfulnessa, ez? Bai, halaxe dago gertatzen da, ez? Hemen jendeak kursoak egiten ditu eta kursua bukatzen denean eta esaten du, eta orain zer? Orain zer, egunerokotasunean hau barneratu. Hala da. Horregatik gero egiten interesgarria da kursa bukatu eta gero hasi naiz iaz egin dituen erretiroak egiten. Egun bateko erretiroa edo asteburuko erretiroa. Eta lehenko asteburuan eduki genuen, duela 2 asteburu eduki genuen erretiro bat, asteburukoa oso ondo. Horre, ote izan konbento batean, egon ginen. Bai, esan zenuen, antolatzen duzun bigarrena, ez? Ja, hirugarrena. Hirugarrena, bale. Baina, bai, esan zenuen, etorri zinen azkenengo aldian, bazen ukazula pentsatuta beste bat... Bai. Eta ongi. Oso ondo. Benetan oso sakona gaina nola sartu gaitezke 2 egunetan, zeren da azkenean ostiral arratsaldetik igande goize bazkalduta gero arte, nola sartu gaitezke hain sakon, Eta oso interesgarria janaria, oso. Benetan, oso pozik nago horrekin. Zeren badaude retiro asko nunzuke, nik retiro askotan egon naiz ez, eta zu zaude eta ordu desente ematen zu eserita, lanean eta gero, deskanso eta jotentzea bazkaltzea, paseo bat ezagik zer, baina batu egiten dutena eta bazkaria kostiente egiten dugu. Gaina, bazkariarekin denako arazo ditugu, dena jaten dugu automatikoki toda leche jaten dugu ez, eta oso polita da ikustea jendean, nola, klaro, guztien artean azkenean ikusi egiten gara, ez gara taldean gaude, eta azkenean bazkaltzen, eta ez da batek dijo ala dena pixkanaka begiratzen geha, hor zaude, eta moteltzen da erritmoa, eta, gustoa saboratzen da, oso. Bai, hemen egotearen garrantzia, ez? Bai, hemen egotea. Hemen egoteak ez du esan nahi motel egin behar dituzun gauza, hain azkargoaz eta nola ez dakigu hemen egoten moteltzen ditugu gauzak, abiaduran diot, eta orduan, denbora ematen dizu sentitzeko gertatzen ari dana, ez? Eta baita ere erabiltzen dugu, normalean nik parekatzen dute, parekatu ez, bat eta beste egiten dute eserita, ibiltzen, meditazioak. Orduan, ibiltzen ere oso motel egiten dugu. Eta, klaro, pixkanaka hor gaude talde bat monjak esaten ziguten, ai ama, zein biri, ze espiritualak zareten, esaten ziguten monjak. Oteizako monjak gaztenak, klaro, urte ju, Eta, dena, ambiente guztia, giro guztia, moteltzen dijo, eta polita da, oso polita da. Gaina hor, isiltasunean lan egiten dugu, eta ez bakarrik isiltasuna, ahozko isiltasuna, baizik eta gestuala ere bai. Osa, ez zaude inori, hartu pasa hemen, bakarrik zaude, baina taldean zaude. Hori polita da ere, ez zaude bakarrik, taldean. Naiz da bakarrik egun denbora guztian. Eta jende berria zegoen. Bai, jende berria eta errepikatzen ere, eta errepikatzen dutenek ja, klaro, egiten duzu egun bateko erretiro bat, eta 8 ordu dira, eta esaten duzu, halko dut ezak izan, eta sufritzen duzu pixka bat ezan, egin dut, gero, asteburu egin duzu, eta esaten duzu, ize izango da, lola, asteburu oso bat, itzein gabe hortan ibiliko gehan, Eta, klaro, erreto bada, ez? Eta bazeuden batzuk ja asteburukoa egina zutenak, eta ja zen duzen, ja ez dago retorik, ez? Ja beste fase batean zartzen gara, ez? Oso ondo, bai. Eta berriak ongi egokitzen dira? Bai. Bueno, erretiro batean esan behar da, sufritzen da, Osea, lanako parte bada sufritzea. Osea, sufritzen da, burua sufritzen du. Zeren, klaro, zuzoaz erretiro batean, asteburu batean, lehenengo aldiz, eta esatezu larun batean, ezin dut. Klaro, igandean ja bukatzen doa eta ikusten zoa eta hunditzen zoaz, ez? Dios. Eta bigarrenean zoaz, eta ezin dut hori ja ez dago. Eta ze aldatu da, ez da, gauzaldirik aldatu, zure buruak esaten dula ezin dudala, ez?
Mindfulnessan eta meditazioan azkenean gure barnearekin topatzen geha. Eta zure buruak ezin izaten dudanean, ezin dut, da zure burua. Eta, klaro, horre hurbiltzen zea, ez? Topatzen zea zure buruak esaten ezin dut. Gainditzen duzunean konturatzen zea, bai, alnuen, bai. Baina ez da mentala. Zeren, bigarren aldian zoazenean konturatzen zea, ja, ezin dut hori ez dara agertzen indar horrekin. Agertzen da momentu batzutan, baina ez dauke indar hori. Orduan, hor, esan nahi du, ikusten duzu nola zure buruak gobernatzen gaitu gora eta bera egunerokotasunean. Zaila da azkenean, ez? Pentsamenduak gora agertzen dira bat-batean, nola kontrolatzen da hori? Hemen gertatzen dena da lehenengo gauza. Pentsamenduak daude, beti daude. Eta bigarren gauza. Nola identifikatzen gara beraiekin. Osea, zuk etorri daiteke pentsamendu bat eta esan, txotxoloa zara, oi, txotxoloa naiz, eta jazta, arruinau, txotxolo bat nahi, txotxolo bat zara, eta hartzen da, eta sartu eta atera egin da. Pentsamenduak agertu eta desagertu egin dira. Honekin batek konturatu behar da honetaz. Buruak egiten duen joku hau. Buruak joku hau egiten du. Buruari gustatzen zaio pentsamenduak sortzea. Eta ez dira ez onak, ez txarrak, ez dira ez egiak, ez gezurrak, dira pentsamenduak. Azkuria duzu, azkuria da, ez da ezerrez, azkuria da. Zer gertatzen da, pentsamendua agertzen da, eta zuk sinistu egiten duzu zure pentsamendua. Eta hor sufrimendua agertzen da. Hori da asuntoa, hor joko horrekin gaude. Denbora guztian joko horrekin. Daramagu bizitza osoan horrela pentsatzen, eta honek buelta ematea ez da gaur. Bai. Guk egiten duguna da, azkenean, esegitzen zea eta zurekin elkartzen zea. Zurekin, zure gorputzakin, zure bihotzakin eta zure pentsamendukin. Esango dizut, arrexena da, lehenengo gauza da, gorputzarekin tratatu. Zeren, gorputza azkenean da urduri nau, azkuria daukat, mina daukat, ez daukat, bueno. Zu eta hor dago. Bihotzakin topatzea zailagoa daia. Zer hor daude emozioak eta hor dago, moitzen dizkizun gauzak, ze identifikazioa dauzezun gauzakin, ez bizitzako gauzakin. Eta ja burua zaiena, klar, zer burua sinistuten dugu, buruak esaten duen guztia. Orduan, joko hortan egoten gara orduak eta orduak lasaitzeko eta bizitzeko, hobeto bizitzeko. Horren dela orduan 2 aste erretiroan izan zineten, eta badaude, gehiago izan badira aurten ikasturtean edo? Bai, printzipioz ja aurten ja iaz hasi nintzen, baina bukaeran hasi nintzen, baina aurten taldeak bukatzen ditudanean, ja egun bateko retiro bat egiten dugu, retiro bat ditzen diat. Eta 30 izango da, horrengo hilabeteko 30 izango da. Osea, hori olako 3-5 urtean ingotut, segun zenbat taldeko momentuak egiten ditudan, ez? Eta bestea da, urtean gutxienez 2 erretiro asteburukoak ingo ditut. Lehenengoa egin dut, eta ekainako da bigarrena. Itxitak daude taldeko jendearentzat edo? Ez, irikia dago, bai. Bai, irikia dago, irikin ditut, argi eta garbi. Taldeko jendeari eta kurso daudenari prezio merkeago jartzen diet, ez? Eta kanpoko jendea, mion ez dut asko kobratzen, merkea dira. Dagoenarekin, ez merkea dira. Interesak gehiago daukat jendeak egitea. Jendea ez dago ditute retiro bat egitea, beldurra dio, ez dakit zer den, ematen du retiro bat, ezin duzu, jende guztiak ezin duzu hitz egin, hori da gehien preokupatzenen, eta hori da azkenean ikusten ez duze pakea, ez hitz egitea. Ez besteari, nola esaten da, justifikatzea zure egoera, zure izaera, ez justifikatzen ibiltzea, zaude zure kauz, lasai. Bai, batzuetan ematen du konpromesuagatik hitz egiten dugula. Batzuetan ez, ia denbora guztian. Bai konpromisoa bestearekiko eta bai gure buruakiko, zen beste gauza badakuk hitz egiten dugunean gure burua defendatzen. Hori dela, 180 edo, gure burua defendatu, ez? Edo zeinek, esaten duta, horrek zurek, ikusi bali badauke zure, zerbait esan behar duzu zure burua ondo ateratzeko asunto horretatik, ez? Eta hola, bizitza osoan. Orduan, retiro batean konturatzen zea, ja zurekin bakarrik zaude. Ja besteekin, minon taldean zaude. Hoi bai, taldean zaude. Zeren, klaro, zu bakarrik erretiro, nik retirok bakarrik egiten ditut, baina zu bakarrik erretiro batean egotea, esan nahi du zurekin zaudela, eta orduan igual ere kanpoko beldurra sartzen zaizu. Hau da, nik hemen munduan bakarrik xeita zeitzen dut, ez? Claro, nik hori egiten dut zein, urteak dara mat asunta honetan, ez? Baina jendea
erretiro batean, nik bakarrik nerekin bai, hor ditut beste 5, 10, 15, 20, hor ditut, ni ez dela igual. Eta hor duen, denak babestu iten gara batean, ez? Babestu. Gaina normalean, erretirotan gertatzen da, ez pentsatzen duzula, jode, horiek bitu, zu zaude igual, ez zindu de, eta nahin boitu, eta gizerta, besteak ikuste dituzu eta joiek ze ondo bai diren, dira, kieto para hoi, da denak daude igual. Pentsatzen duzu besteak zer pentsatuko duen da, denak igual daude ez. Hola da bizitza da. Orduan, erretiroak eta bal daude berrikuntza gehiago aurten? Ikasturteari dagokionez edo etorkizunari begira, ja ez dakit datorren ikasturtean pentsatzen egongo zaren edo ez? Bueno, ari naiz pixkanaka serioski jartzen interneten, online asuntoa, bai. Ari naiz sartzen online asuntoan, bai. Bai, bueno, hori martxan, pixkanaka, bueno, estresnak eta erosten, ja kursoak eta taldeak bideo bitartez ere presentatzen ditut, WhatsAppen bidaltzeko eta gauza hauetan. Bai, eta badago gauza bat asko interesatzen nagoena etorkizuneako eta honekin. Gaude momentu batean gizartean dena estimulo asko ditugu eta gauza asko gertatzen dira eta imagenak eta gauza guzti hauek ez. Baina badago gaude saltzen gezurrezko gauza bat azkenean, ez? Gaude saltzen bitu honen onurak, bitu hau egiten badi badezu, eta Facebooken eta interneten gauza asko, olako gauza asko. Eta ez zaitu iritzen ona denik, ez zaitu iritzen. Egia esan behar da, hemen lan egin behar da eta lan bakoitzakin behar du berarekin, eta sufritzen da ere. Eta hau gogorra da, eta ohiturak aldatu behar dira, eta ez da, etorri honea eta bizitza aldatuko zaizu, gezurra. Gainera, konturatzen ari naiz, badaudela sistema asko, jende asko eta lanian esaten, bitu, eske trukoa hau da, trukoa da bakoitza bere burua horrekatzea, bere burua eta bere gorputza. Eta naiz da, idei on batenkin momentu batean eta esaten duzu kurso batean joten zea, ateratzen zea, bitu, ikasi dut, ez dakit, harremanak, ez? Egon naiz bikotearekin harreman gauza batean eta hortik aste batea zaude igual, lortzen, zere, hemendik sartu eta atera egiten da, osea. Nago preokupatuta dena egiten dugula buruari begira, kognitiboki. Legea hau da egia, hau da gezurra. Eta nik hori uste dute interneten bitartez gauza horiek esan behar direla. Esan behar dira eta landu behar direla. Hemen dagoen gauza bakarra da zuk bakoitza egunero bere errespetatu eta lanai. Osea, ez dago ez da, hemen txolakeri asko esaten dire. Ez naiz txolakerin kontra edo sartuko, ez naiz hola, baitu hauek eta hauek, ez, baina behintzat gutxienez izan behitu. Guke behen, ostras, hau horra da, hemen zuke ardura hartzea, zure bizitzaren ardura, hemen bizitzaren ardura da, asuntoa. Bizitzaren ardura egotea, ez bitu, 2 más 2, 4 eta konpondu nahu, tarari. Ardura hartu eta matematika ikasi. Bai, barne lanketa dela eta ez duzun azuk egiten, ez? Bai, hau da. Ongi, baina orduan dena prestatzen internetera saltu Bai, bateko? hasi nahi sartzen, esaten dizut, ja taldeak eta kursoak eta ja interneten bidez plazaratzen ditut, pagina wepak eta gauza guztiak ondo jarri martxan eta kanal bat, YouTube kanal bat, YouTube kanal bat sortzea, horrek ez suposatuko du 15 egun behin edo material batera matea, ez? Eta material horietan, alde batetik, pentsa izan daiteke, jendeari interesatzen zaio, bian, ze ariketak egite dituzu, eta zer, hemen egite ditugu 3 minutukoak, bian gauza batzuk sakonagoak eta landuagoak eginez. Eta beste gauza batzuk, humorea ere sartu nahi dut, zeren hemen humore asko agertzen da, ez? Eta gero, entrevistak eta jendeari, jendea dakien jendeari, nola egin entrevistak eta atera, ez? Eseritzen da jendeari, urte asko daraman jendea eserita, ez? Urte asko. Badago alde batetik mitifikazio bat ere budismoarekin eta jaintxu hori dagoela eta ez dakit eta lalanjaz dator eta hori alde batetik, ez? Eta hor ere gauz asko bereiztu behar dira, ez? Ismo asko, erlegioa den, ez den, zertan, eta gauza horiek gustatuko litzaidake pixkanaka aztertzea, ez? Aztertzea.
Baina bai daudela eredugarriak dauden hori adituak edo zuk irakurtzen dituzu beste batzuen lanak edo hausnarketak. Bai, baina ez da erresa, Ez da erresa zeren, zu pentsa, berez mindfulnessa jaio da alde batetik psikologia, zientzia mundua, gu, eta beste alde batetik ekialdetik datorrena, ez? Eta, klaro, ekialdetik daude oso demagun oso buru belarri edo zeuden, zeren, klaro, zenba gelditzen diaian, ez dakigu, eta nire mundu aldatzen ari da, oso sartuta bere budismo, bere ismo, bere tradizioak ez dakiz zer. Eta zientifikoak daude, bueno, a ber, ostras, behin zekarri digute zer den ez dakiz zer, neurozientzia, bestea, psikoloak, eta orduan, hor, ustartzea bi horiek, eta zein dan bidea jakitea, ez da batere arresa, ez da batere arresa. Ikusi behar da bakoitzak nun hitz egiten da eta nondik eta ze preokupatzen dion. Eta, bueno, horribili, ez? Mindfulnessa da, jaiotzen da, sufrimendua erabatean lantzeko eta estresa, ansietatea, depresio eta gauza lantzeko. Baina, klaro, gero meditazioa eta garatzea eta bakoitzaren gauza izatea hori, ja, mindfulness mion gehiago da. Ez da bakarrik mindfulness, horregatik esatzen mindfulness da bizitzeko zerbait, ez? Erabat edo estrategia bat, ez? Orduan, hor, zein dan bidea topatzea eta beti erdikoa da, klaro. Hori biltzen. Ongi. Orduan, ekainera arte ikasturte hasi egin duzu edo segileko berria, ez? Bueno, ongi doala aipatu egin duzu ere, ilusioarekin, eta etorkizunari begira, ekainean orduan beste retiro bat antolatuko da. Asteburukoa, baina martxoan bukaeran edukiko dugu eguneko retiroa, eta ekainean agian ere eguneko retiroa edukiko dugu, osea, guandikan beste 3 retiroa daude. Asteburukoa bai, eta egingo dugu, gaina iaz bezala egingo dugu, Arizkuren egingo dugu. Arizkuren da hor herri bat, berritu den herri bat, jende, bueno, bizitzeko eta bihotzako jende askorekin, hor gogor bizitzen da hor, bueno, gogor, han bizi behar da, han goian bizi behar da, ez? Baina leku polita da, oso ez dago errepiderik, ez dago tabernarik, ez dago ezerrez, eta han egoten gara, ez? Eta han egingo dugu, bai, han egingo dugu. Zagit, ikasturte honetan zehar nabarmendu beharreko zerbait aipatu ez dena, noizbait hitz egin duzu, mitin edo kongreso bezalako zerbait, bai, ospatzen direla, edo ospatu egin direla, ez? Bueno, bai, behitu, badago kongresu bat oso interesgarria, klaro, ez da adituentzat da, eta da Madriden psikologia munduan katedratiko guztiak egongo dira, eta uztartzen ari dira edo batzen ari dira budismo tradizioak dakarrena eta gaur egungo psikologia, ez? Eta, bueno, gauza interesgarriak egiten ari dira hor, ez? Jakiteko, hau da, bai Budak eta bai hortik datorkikun bere psikologia pentsamendua zer da gizakia, burua eta gorputza eta nola funtzionatzen duen, eta gaur egungo bai psikologiak eta neurozientziak garatu dituen eta aztertu dituen gauzak nola batekin, eta bueno, oso interesgarria da, gertatzen ari da. Bai, badago Madriden itxia izango da hori, bueno, itxia, izango die para los goiko unibertsitateak planteatzen du. Gauza asko mundu honetan unibertsitatea egiten ari da. Batez ere Madriden, Valentzian, Bartzelonan eta Zaragozan. Zaragozan mugimendu handia dago honekin. Duela iaz, Kabazin egon zen Bartzelonan, Zaragozan, ez? Bai, eta gero beste aldetik ze gertatzen ari da, bueno, zegoen gauza interesgarri bat, zegoela meditazio y zientzia ere bide horretatik, baina hau ez dijo aurrea, ze kuriosoa da, ez dijo aurrea oso berezia zen, baina no es vendible publicitariamente. Ulertzen, orduan, 3 urte eta gero, 4 urte eta gero, bueno, pikuta junda, ez? Pikuta junda. Azkenean, behitu, Zaragozakoek adibidez, unibertsitatekoek nahiago dute, hau ez zeuden meditazio lizentzia barruan, nahiago dute Kabazin ekarri, eta horrek, telebistetan eta irratitan eta leku guzitan agertzen da, egunkaritan, beste gauza bat igual egitea baino ez, hola bea ez.
Bai, hori ere gertatzen dena ere, telebistetan agian saio arrakastatsuak, baina gero ikusleak ez baldin badituzte eta askotan ez da kalidadea baizik eta ez, horrela gertatzen da. Entzulego gehiago jasotzeko erak edo tresnak, eta orduan hortikan balin badijo, ondo, eta ez balin badijo hortikan, ekarri dezakezu duela adibidez Donostin egontzan duela hilabete bat, oso tipo berezi bat, bera, pentsa, tipo bat, mindfulness praktikatzen du, meditatzailu urte askotakoa, izan da monje isabelino, ez dakizen bat urte, monasterio batean, osea, ezagutzen du tradizioa kristaua, tradizioa, eta txarla bat emeten egontzan, ez? Eta, lau juntzien, ez da famatua, ez da dakizer, ez dijo laranjaz, baina tipo bat oso jantzia jakiteko tradizioak eta gaur egungo zientziak eta nola biltzen, ez? Oso jantzia, hola da. Ariketatxoak ekarri dituzu. Bai, ekarri ditut, bai. Horrekin utziko zaituztegu. Bale, Kaixo guztiei mindfulness, hementxe gaude, mindfulness beti bezala, ariketatxo batzuk edo gauza batzuk zuei etxera eramaten. Eta honetan nahi dut kontzeptu batzutaz hitz egin, eta lehenengo hau izango da onarpena, oso interesgarria, onarpena. Zer esan nahi du onarpena? Onartu? Eta onartu ez da begiratu behar, batek edo zerbait egin dizuta, onartu behar duzu, ez da berriro jarrire burua edo jarri aurpegia esaten den bezala, igual izan daitekela, baina ez da kontzeptu hau. Onartzea da, errealitatean gertatzen ari dena, onartzea. Euria egiten bali badu, euria egiten du. Gizakiok ezakigu zer daukeun, baina batzutan euria egiten du, eta ez, bai, xirimilia da, ez da, geldituko du ez eske, bai, eske, ez, euria egiten du. Hau oso interesgarria da jakiteko zerbait gertatzen zaigunean, errealitatea begi irikiekin ikusi behar da. Eta begi irikiekin ikustea da onartzea gertatzen ari dena, eta ez sufritzeko gehiago. Adibide bat jarriko izuet. Bikotea, adibidez nire bikotea. Ez dauket bikoterik, baina berdin da, izan ditut denak bezala. Zu bikotea, eta bikoteak esaten dizu egun batean, aizu, Paulo, utzi egin nahi dut, ni gustorago nago, libre edo, berdin da, edo zen gauza, utzi egin nahi dut, eta zuk. Utzi egin nahi duzula, ez zergaitik, eta ez gustorago nago, eta ez bai, utzi egin, baina igual, eta azten zea pentsatzen, agian utzi egin nahi binean, ez nahi du pixka bat relajatu edo deskanso bat hartu nahi du. Binean, igual, hau ez nuen ondo egin, eta hau bai, igual, deitzen balin badiot, eta ez duzu onartzen utzi egin nahi zaitu dela. Eta borrokan azten zea, eta azkenean depresioan sartzeko. Zeren, ez duzu sinisten nahizu, onartu zazu, utzi egin zaitu. Eta onarpena erabiltzen balin badugu bizitzan leku askotan, norbaitek ez esaten duzunean ez da, ez, bai, baina igual esan nahi zenun ez, esan du ez, o esan du bai. Onartzeak garbiago ikusten dugu realitatea. Claro, onartzeko begiak iku behar dira, irikita jakitzen, ui, hau gertatzen ari da, hau gertatzen ari da. Eta meditatzeko era bada ere. Ondo izan... Itxitut begiak ta irentxidut malkoa. Itxitut begiak ta ez esan, inora ez banoa.
asanbladaren irria, lauaitzetara zabaldu egandoa bere alarria, astintzeko askatzeko aldatzeko lotan dagoen herria, txikitik iraultza eginda izan dadin mugarria.